Espainiako eta Frantziako agintariak ados jarri ziren dozenak euskal herritar kanporatzeko. Eta horretarako munduko beste hainbat gobernuekin tratuetan ibili behar izan zuten. Gaur, lau hamarkada beranduago, oraindik 8 euskal deportatu politikok jarraitzen dute, sakabanatuta munduan barrena, inolako babes juridikorik gabe. Oraindik indarrian den zentzugabekeria honek amaitu behar du. Ezin ahaztu ditzazkegulako deportazioan ditugun 8 lagun kidekin batera munduan sakabanaturik beste 25 euskal ieslari politiko ditugula. Lehenbailehen preso ieslari eta deportatu politikoak etxera bidean jartzeko salbuespen neurri guztiekin amaitu beharra daukagu. Bada garaia norabide horretan urrats ausartak ematen hasteko. Euskal Herrian bizikidetza osasuntsu eta normalizatuk bat albireatuko duen eredua eraikitzeko ezinbesteko baldintza daukagu arrazoi politikoengatik inongo preso, ieslari eta deportatu politikorik ez egotea.